Europar Batasuna edo EB Europako 27 herrialdeek osatutako erakundea da, eta elkarrekin bat egitea erabaki zuten gai ekonomiko, politiko eta sozialetan elkarlanean aritzeko. Bere jatorria, Bigarren Mundu Gerraren ondorengoa da. Europako herrialdeek gatazka gehiago saihesteko eta ekonomia hobetzeko bideak bilatu zituztenean. Ideia nagusia zen herrialdek baliabide garrantzitsuak partekatuz eta elkarrekin lan eginez gero, berriro gerrak egotea saihestea. 1950ean, Robert Schuman, Frantziako ministroak, ikatzaren eta altzairuaren ekoizpena uztartzea proposatu zuen, gerra garaian funtsezko materialak zirenak. Horregatik, 1951ko apirilaren 18an, 6 herrialdeek, Belgika, Frantzia, Alemania, Italia, Luxemburgo eta Arbereak, Parisko ituna sinatu zuten, CECA sortzen, ikatzaren eta altzairuaren Europako erkidegoa. Baliabide horiek partekatuz herrialdeek elkarlana sustatu nahi zuten konfrontazioa baino. Ondorengo urratsa 1957ko martxoaren 25ean izan zen. 6 herrialde berdinek Erromako ituna sinatu zuten, eta CE sortuz Europako ekonomia erkidegoa funtsezkoa izan zen herrialdekideen artean merkatu komun bat ezarri baitzuen. Eta Eurotam ere, energia atomikoaren Europako erkidegoa energia nuklearraren alorrean lankidetza sustatzeaz arduratu zen. 1963an, CE 3 kide berri sartu ziren, Erresuma Batua, Irlanda eta Dinamarka. Une horretatik aurrera CEek paper garrantzitsuagoa betetzen hasi zen munduko politikan eta ekonomian. Geroago, 1981ean Greziak sartu zen CEen. Europako hegoaldeko lehen herrialde izanik, eta hori Mediterraneoko herrialdek Europan integratzeko interesaren adierazgarri izan zen. 1986an, Europako akta bakarra sinatu zen. Bere helburu nagusia merkatu bakarren sorrera zen, hau da, herrialdeak elkarren artean libreki salerosketa egiteko espazioa hainbeste oztopo eta mugarik gabe. Ere, Espainia eta Portugal sartu egin ziren, Iberiar penintsulako batasuna zabalduz. Geroago, Maastrichteko ituna 1982an sinatu zen, eta 1983an ezarri. Europako hiritartasunaren ideia sortu zen, batasuneko edozein herrialdetan bizitzeko, lan egiteko eta ikasteko eskubidea emanez. Horrez gain, moneta bakarra, hau da, euroa, iristeko prestaketak hasi ziren. 1985ean, Suezia, Finlandia eta Austria sartu ziren. 2004an 10 herrialde berri sartu ziren, batez ere ekialdeko Europatik. Eslovakia, Eslovenia, Txekiar Errepublika, Polonia, Hungaria, Estonia, Lituania, Letonia, Txipre eta Malta. 2007an Lisboako ituna sinatu zen, eta Europar Batasunako erakundeak modernizatu eta simplifikatu zituen. Itun horrek erabakiak hartzeko prozesua burutu zuen, Europako Parlamentuari eskumen gehiago emanez eta Europako Kontseiluko presidente baten kargua ere sartu zuen, eta ere Bulgaria eta Rumania batu ziren. 2013an Kroazia izan zen azken kidea sartu zena, sarrerok demokrazia eta ekonomiaren hobekuntzak ekarri zituzten, baita Balkanetako egonkortasuna indartu zuen. Azkenik, 2020an, Erresuma Batua Europar Batasunetik atera zen 2016an egindako erreferendumean hartutako erabakiaren ondorioz, Brexit izenez ezagutzen dena, eta hori izan zen lehenengo aldia herrialde batek Europar Batasuna utzi zuela. 7 erakundetan banatuta dago. Europako Parlamentua, legeak egiten ditu, aurrekontua kontrolatzen du eta EBko beste erakunde batzuk gainbeheratzen ditu. Frantzian eta Belgikan kokatuta daude. Europar Kontseilua, EBko lehentasun politiko nagusiak erabakitzen ditu. Bruselan biltzen da. Europar Batasuneko Kontseilua, herrialdeen gobernuak ordezkatzen ditu, legeak onartu eta politika koordinatzen ditu. Bruselan dago. Europako Batzordea, lege proposamenak egiten ditu. Horiek betetzen direla zaintzen du eta EBko politikak eta aurrekontuak kudeatzen ditu. Belgikan kokatuta dago. Europar Batasuneko Justizia Auzitegia.
ebeko legeak modu berean aplikatzen direla zaintzen du herrialde guztietan. Luxemburgon dago. Europako Banku Zentrala, Europa eta ebeko politika monetarioa kudeatzen ditu, prezioen egonkortasuna bermatzeko. Egoitza Alemanian dago. Eta azkenik, Europako kontuen auzitegia. Ebeko dirua ondo erabiltzen den egiaztatzen du, arauak betetzen direla eta herritarren onurarako dela ziurtatuz. Luxemburgon kokatuta dago. Ebeko herritarra izatea da, ebeko kide den herrialde batean jaiotzen zarenean edo herritartasuna eskuratzen duzunean. Horrek hainbat eskubide eta bete behar ditu. Eskubideak, mugimendu askatasuna. Ebeko herritarrek arazorik gabe bidaiatu, bizi eta lan egin dezakete ebeko edozein herrialdetan. Diskriminazioarik eza, berdintasunez tratatuak izateko eskubidea dute, nazionalitatea, arraza edo genero edozein dela ere. Bozkatu eta hautatua izan. Hauteskundetan bozkatu eta aurkeztu zaitezte bai zure herrialdean, bai bizizaren ebeko herrialdean. Hezkuntzarako eta osasunerako sarbidea. Ebeko beste herrialde batzuetan ikasi eta laguntza medikoa jaso dezakete bertakoen baldintza bereinekin. Lan eskubideak. Ebeko edozein herrialdetan lan egin dezakete diskriminazioarik gabe eta babestutako lan eskubideekin. Bete beharrak, legeak errespetatu. Europako arauak bete behar dituzte, hala nola ingurumenarekin, merkataritzarekin eta segurtasunarekin lotutakoak. Zergako ordaindu. Ebeko herrialde batean lan egiten baduzu edo jarduera ekonomiko bat baduzu, zauden herrialdeko legeen arabera ordaindu beharko dituzu zergak. Hauteskundetan parte hartzean. Herrialde batzuetan botoa ematea derrigorrezkoa da, adibidez Belgika. Komisio berria inoizko kontserbadorena da. 27 komisarioetatik 16 eskuineko edo muturreko eskuineko alderdietakoak dira. Parlamentuak ere eskuinera egiten du, baina 9 talde politikoen arteko zatitzeak legeak onartzea oso zail bihurtzen du. Gainera, komisioa oso alde txikiaren berretsi zuten, eta horrek bere ahultasuna erakusten du. Erronka nagusia funtzionatzea eta batasuna mantentzea 2029 arte da. Trump, ebetako presidente bihurtu da berriro 2025ko urtarrilaren 20an. Ebek beldur dio berriz ere ebek arantzelak ezartzea, NATO zalantzan jartzea eta Errusiarekiko jarrera malguagoa hartzea. Trumpen ingurukoek Ukrainarako bake plan bat proposatu dute. Ebe kontuan hartu gabe eta Ukrainaren lurraldea bereskuratzea lehentasuntzat ez duena. Ebek Mercosurrekin, Brasil, Argentina, akordio komertzial bat itxi nahi du, 20 urteko negoziazioen ondoren. Helburua Txinarekiko mendekotasuna murriztea eta AEB-etako arantzelei aurre egitea da, baina Frantzia eta Herbehereak bezalako herrialdeak aurka daude, nekazaritzari egiten diolakoan. Erronka, herrialde guztiak konbentzitzea eta akordioa urte amaierakoa ixtea da.